batzutan bada eta beste batzutan ez da. Neurri handi batean enpresen esku dago zer nola kudeatzen dituzten pertsonak, nola kudeatzen dituzten langileak, orduan enpresen esku dagoela esango nuke. Bueno, berez sinonimoak dira, azkenean lanerako eskubidea berez eskubide autonomo bezala, horrek eramaten duena da zuzenbide ikuspegitik lana printzipioz egonkorra izan beharrari. Bai, eta baditu adibideak, enpresetako langileak ondo zaintzeak ditula oso ondorio onak epe luzera. Beste gauza bada, enpresek ea egiten duten edo ez apustu hori epe luzera. Bueno, soldata duina erlatiboa da, ikusi behar da pertsona bizi den testu ingurua, ezta? Eduki behar du kopuru bat atzetik esan nahi dut eta kopuru hori erabat baldintzatuta dago testu inguru sozioekonomikoagatik. Gutxieneko legezko soldata horrek ez du betetzen soldata duinaren ideia.